Kaixo guztioi, uztailaren 16 gertu dugu eta gogotsu gaude Karmengo amaren itsas prozesioan parte hartzeko. Aurkezpen hau prestatu dugu Karmengo prozesioa egiteko jarraibide orokorra izan dezazuen. Prozesioa uztailaren 16an izango da Zeirak aldera. Jakin beharra dago, itsas prozesio hau 2008-62 errege dekretuak arautzen duela, zeinen bidez, nabigazioaren eta gizakien itsas segurtasunaren baldintzei buruzko araudia onartzen den horrelako ekitaldietan ezargarria. Santurtziko portutik abiatuko gara Kandina alderaino. Bertan lore eskaintza egin eta portura itzuliko gara. Joan etorria 1,8 bat itsas milakoa izango da. 7 kaldera itzuliko gara portura eta itsas prozesioa 7:30 kaldera amaituko da. Nola har dezaket parte? Parte hartzeko aldez aurretik izena eman behar da Serantes Kulturaretoaren webgunean. Parte hartzeko baldintzak webgunetik ere jaitsi ditzakezue. Baldintzok aipatutako errege dekretuarekin bat datoz, bereziki patroiaren eta ontzian doazen kideen betebeharrez ari direnak. Segurtasuna dela eta, hurrengo hauek ezin izango dute itsas prozesioan parte hartu. Arraunontziak eta orokorrean, itsasoan arraunez mugitzen diren tresna guztiak, belaz nabigatzen duten belaontziak, motorrez nabigatuko beharko dute, pirauak eta antzekoak, 6 metro luzetik beherako lantza neumatikoak eta ur motorrak segurtasun taldekoenak salbu, eta azkenik 4 metro luzetik beherako ontziak. Ekitaldia egiteko baimenari jarraituz, erakunde antolatzaileak segurtasun koordinatzailea eta segurtasun eta salbamendurako ontziak ditu segurtasuna bermatzeko. Segurtasun koordinatzaile eta gainerako ontzi parte hartzaileen arteko komunikazio kanala 72 izango da. Itsas prozesioan izango den nabigazio abiadura 4 korapilokoa izango da gehienez. Nabigazioak dirauen bitartean, saihestu beharko da pertsonak ontzi batetik bestera aldatzea. Arriskurik handienetako bat pertsonak kareletik behera erortzea da. Ontzietan ezin izango dira ziurtagirietan agertzen diren baino herritar gehiago joan. Santurtzi portuko ontziralekurako sarrera mugatuta izango da. Herritarrak baimendutako ontzietara errazago igo eta bertatik jaitsi daitezen eta itsasaldiaren hasiera eten ez dadin. Amarralekua Santurtziko portua duten ontziak, euren amarralekuan egon ahal izango dira prozesioa hasi arte. Bestalde, Buiadun bidearen barruko aldea mugatuta egongo da, eta bertan, Karmengo amaren ontziek, antolakuntza taldeak, baimendutako luzera handikoek eta segurtasun ontziek baino ezin izango dute nabigatu. Grafikoan ikus dezakezuenez, segurtasun ontzia izango da Buiadun bidean lehena. Horren ostean Karmengo amaren ontzia eta gero baimendutako guztiak. Ontzi multzo honen alde bietan, segurtasun taldearen ontziak joango dira. Hau da, segurtasunareko 2 ontzi eta ur motor bat albo banatan. Gainerako ontziek Buiadun bidetik kanpo nabigatu beharko dute, albo bietan paraleloan hain zuzen. Lore eskaintzaren tokira heltzen garenean, segurtasun ontzi 2 albo banatatik, gainerako ontzi parte hartzaileoi adieraziko digute lore eskaintza egiten den tokiaren iparaldean jartzeko. Luzera handiko ontziak lore eskaintza egiten den tokiaren hegoaldean geratuko dira. Lore eskaintza amaituta, etorritako bide beretik itzuliko gara portura, arestian aipatutako urrenkeran eta ontziak elkarrekin gurutzatu gabe, arriskutsua izan daiteke eta. Azkenik, gogorarazi nahi dizuegu umeek igerilaka jantzi eta helduek lagunduta egon beharko dutela. Zaindu ezazue ingurumena eta ez bota hondakinik itsasora. Karmengo egun ederra pasa dezazuela opa dizuegu. Eskerrik asko.